Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur otsailak 10 astelena bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Josune de Goñi idazlea izango dugu hemen platoan. Josune de Goñik kaleratu berri du Aizpa Beltza poema liburua eta hau aurkeztera dator. Eta beste alde batetik, Kaotiko taldeko kideak diren Xabi eta Jonekin egongo gara platoan. Kaotiko taldeak aurten 25 urte betetzen ditu, eta hau ospatzeko disko berezia kaleratu dute, Isa 5 izena daukana, eta honetan 25 kanta berezi bildu dituzte. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1980 urtean, Vicente Cuervo Calvo gaztea hil zuten Madrilgo Vallecas auzoan. Fuerza Nueva alderdi fasistaren sindikatua egitekoa zen ekitaldi baten aurkako protestan. Urte batzuk geroago, 1985ean, Nelson Mandelak ulko egin zion borroka armatua gaitzesteari espetxetik aske geratzearen trukean. Egun berean baina 1988an, liskar handiak Iruñean Espainiako erregeak Nafarroara egin zuen bisitaren harira. Eta bukatzeko, 1987an, Unai Salanueva Beldarrain intsumisoak bere buruaz beste egin zuen Iruñean. Ikus dezagun aste honetarako agenda. Asteartean, Murmur liburuaren aurkezpena egingo da Arturo Kampion euskaltegian. Ane Labakak idatzi eta Raquel Samitierrek ilustratu du Murmur. Aurkezpen bikoitza egingo dute. Hartzokiri buruz diardu irratiak eta iratiri zerbait printzatu zaio barruan. Gora eta gora egin du Urmaiak ustekabean. Arraildu dira urtegiaren hormak. Memoria ariketa sentitu bat da honakoa, ama baten isiltasunaz eta alaba baten esanizinez osatua. Arratsaldeko 6etan Ika Kampion euskaltegian eta 7:00 Karrikirin. Asteazkenean Kondestableko Zibiboxean arratsaldeko 7:00 ikus-entzunezko lanen zikloa 2025 egingo dute Iratxe Fresneda eta Mikele Landarekin. Sarrera librea lekua bete arte. Zuzendariek solasaldi bat izango dute 2 proiekzioen ondoren. Antolatzailea Nafar Ateneoa da. Ostegunean, alde batetik Iruñeko historia bertsotan bertso saioa egingo dute Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7:00. Bertso saioa historikoa antolatu dute aurtengo bertsoaroan. Joseba Asiron Iruñeko alkate eta historialariak parte hartuko du saioan. Ainoa Larretxeak jarriko dizkie gaiak eta saioa Alkaiza eta Sustraikolina izango dira bertsotan. Arratsaldeko 7:00 Nafarroako Antzerki Eskolan. Beste alde batetik Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak Gurpilak liburua izango du aztergai. Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak Estizen Artolaren Gurpilak izango du mintzagai. Arratsaldeko 7:30 elkartean.
Ostiralean, Zuzi Iratxegia, Euskal Emakume Idazleak eta Literatura Klasikoa liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Aspalditik kontatu izan dizkiogu elkarri kontuak, eta aspalditik kontatu izan dugu elkarrekin. Lehen kantari eta kontalarien artean emakumeak zeuden, beti egon izan dira emakume idazleak. Orduan, zergatik ez zaigu ia haien berririk heldu? Euskal Emakume Idazleak eta Literatura Klasikoa liburua idatzi du Amaia Alvarez Uriak eta Inma Erreak aurkeztu du. Arratsaldeko 7:00 Karrikirin. Larunbatean, sentsazioak magia ikuskizuna egongo da Tarrabiako kulturetxean. Odei Magoak sentsazioak izeneko magia ikuskizuna eskainiko die 4 urtetik gorako txikiei. Arratsaldeko 6:00 Atarrabiako kulturetxean. Igandean dantza ikuskizuna egongo da Baluarten, Maskaroa izenekoa. Proiektu hau Berritzako dantzarien eta Eneko Gil dantzari eta koreografoaren arteko topaketa bat da. Bi unibertso koreografikoen eta dantzariekiko bi begiraden arteko elkargune bat. Dantzarik tradizionalena eta ikuspegi garaikideago baten arteko jolasa. Arratsaldeko 7:30 izango da. Gaurko egunkarien azalek zer dioten ikus dezagun orain. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroak trantsizio energetikoa azkartu du Ukrainaren inbasiotik. Prezioen gorakadak gasa eta petrolioa inportatzearen kostua barne produktu gordinaren 11% igotzen du. Erregaien erabilera ia 10.000 milioi euro kostatzen zaio Nafarroari azken 5 urtekoan. Argazki nagusian, Roberto Flores eta Ekine Ruiz, Aran eta Alaia seme alabekin, ibainetan elurraz gozatzen. Titularrean, elurraz gozatuz. Eguraldi txarrak ez zuen lerekin irristatzeko gogoa geldiarazi. Hori koloreko berrian, Kafune, Nafarroako animaziorako beste goia bat. Ezkerreko berrietan, goikoan, Osasunak garaipena lortu nahi du Jagobaren Mallorcaren aurka. Behekoan, Jon Solak eta Ainara Alkuazek irabazi dute 3 erritraila. Beheko berrietan, batean paiportarako sukaldeak ikasleek eginak. Bestean, Nupeko 3 ikasletatik 2 goi mailako ikasketak dituzten gurasoak dituzte. Diario de Navarraren titular nagusian, etaren biktima nafarrek ahanzturaren eta izuaren legitimazioaren aurkako aldarria egin dute. Iruñean, Tuteran, Lizarran eta Zangotzan elkarretaratzeak egin dituzte. Argazki nagusian, irabazleak Noaingo aireportuan izan ziren atzo gauean. Ezkerretik Carlos F. de Vigo, Kafufneren ekoizle eta zuzendaria, Lorena Ares, Kafufneren zuzendaria, Marcos García argazki zuzendaria eta Txetxu Ramirez jatorrizko komikiaren egilea. Titularrean Kafufneko Goya saria etxean. Animaziozko film labur onenaren lantaldea Iruñera itzuli da. Eskuineko berrietan alde batetik batez besteko temperatura gradu bat igo zen iaz Nafarroan. Beste alde batetik Tafaia goza ezazu bere azokaz eta jainkozko kulturaren ohiko herrifaz. Azkenik, egunero 5 erabilera jakin gabe online datuak lagatzeko. Gararen titular nagusian, Maider Eizmendi Iraola EHUko ikertzailearen arabera, emakume zientzialarei eraso gehiago eta desberdinak egiten zaizkie. Argazki nagusian, 5 urte geroago Zaldibar argitu erantzunkizun eske. Zaldibar argituk Alberto Sotloluze eta Joaquin Beltran gogoratu zituzten atzo. Zaldibarko zabortegian gertatutako hondamenditik 5 urte igaro direnean. Plataformak salatu zuen urte hauetan ez dela gertatutakoaren erantzunkizun politikorik argitu eta gogoratu zuen Lakuako gobernuaren ardura zela zabortegiaren jarduera kontrolatzea. Eskuineko berrietan batetik Alberto Pradillaren analisia dugu. Trumpen xantaia estrategia errepikatu egiten da. Bestetik zorte desberdina euskal zinemagileentzat Goya sarietan.
Bukatzeko Reala garaipenaren bidera itzuli da Europako borrokan jarraitzeko. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Osasun Plataformako Lazaro Elizalderen hitzetan, landa eremuko kontsultegiak hausten ari dira. Erronkarin kontsultategia zabalik nahi dute. Duela 3 urte desargerrarazi zuten Izabako mediku postua, eta horrek hain zuzen ere ematen zien arreta Erronkariko bailara osoari. Iazko azarotik gainera gauza bera egin zuten erizainaren postuarekin, ia guztiz desargerrarazi zuten. Horrek eragindu Burgiko, Erronkariko, Gardeko eta Bidankortzeko arreta txikitzea, bai orduz zein egunez ere. Nafarroako Osasun Plataformako kide Lazaro Elizaldek salaltu du egoera. Eskuineko berrietan, goikoan, Aitziber kanpionen hitzetan, herripagainarrek badute parte hartzeko nahia orain falta da ahal izatea. Iruñeko udalak herripagainako etorkizuna erabakiko duen parte hartze prozesua martxan jarri nahi du. Auzoko parte diren beste 3 udalei inplikazioa eskatu die apirilaren 4ean eta 5ean herri galdeketa egin ahal izateko. Behekoan musika ekipoa lapurtu dietela salatu du Mirari taldeak. 12.000 euroko balioa duten musika tresnak eta gailu elektronikoak lapurtu dizkiete autotik. Tafallan kontzertua eman eta gero gertatu zen lapurreta. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Josune de Goñirekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, lehenbizi eskerrik asko, Salva telebistara gonbidatzeagatik eta ongi nago gogotsu hemen egoteko. Zuri etortzeagatik. Eta Aizpa Beltza poema liburua aurkeztera zatoz, ezta? Eta kontatu guzu pixka eta hau da zure lehen poema liburua? Bai eta ez. Orain arte euskaraz 3 poesia lan argitaratu ditut, hau laugarrena izango litzateke, baina orain artekoak izan dira 21 orrialdetakoak, beste autore batzuekin argitaratu ditut, autore asko biltzen dituzten antologietan, edo Pasaia Iriasariaren kasuan Imanol Sorondorekin. Orduan, hau da nire lehen lan luzea euskaraz, nolabait esatearren, eta individuala. Eta noiz hasi zinen idazten eta zergatik? Zergatik esan zenuen jarriko naiz idazten, edo hasieran igual zure barrukoa espresatzeko eta ez zenuen intentzioa argitaratzeko, ez dakit. Esan duzu liburu hau edo idazten? Bai, orokorrean. Ustut txikitatik idatzi izan dudala, inkluso idazten hasi aurretik paperean. Amak ipuina kontatzen zizkigun aurrak ginenean eta jolasten genuen ipuinaren amaierari ez dakit korapilo berriak sortzeari, edo sortzera. Eta, hortik ez dakit ustut historioekin kontakizunekin oso harreman zuzena izan dudala oso txikitatik eta baita ere gustatzen zitzaidan margotzea, eskulanak egitea, orduan oso naturala izan da niretzat eta ez dakit hor behar bat zegoen edo igual gehiago nire izaera, edo nire familiaren izaera. Eta beti poemak idatzi dituzu edo ere beste genero literario batean mugitu zara? Txikia nintzenan batez ere idazten dituen ipuinak eta abestiak. Asko gustatzen zitzaidan baita ere abestea. Gero nerabezaroan hasi nintzen egunerokoarekin eta hortik pasa nintzen poesiara. Hasieran igual poemak prosan idazten dituen zeritutan nengoen sare sozialetan idaztera, eta igual formatu horrekin hasi nintzen poesiara gerturatzen. Baina azken urteetan batez ere poesia idatzi izan dut, artikulu batzu baita ere eta orain pentsatzen nabil hasi nahi dudala idazten saiakera bat, orduan ikusiko dugu. Eta normalean, zeren inguruan idazten duzu? Lan bakoitzak badu bere gai, orduan pixka denetarik, baina bai asko errepikatzen direla nire lanetan gai batzuk, adibidez gaixotasuna eta desgaitasuna presente egoten dira, naturak edo mundu ez gizatiarrak ere presentzia handia du, ekologismoak, igual begirada feminista baita ere,
Eta baita ere banaiz oso pertsona simbolikoa, edo nire estiloa izaten da oso simbolikoa, mitologia eta magia asko interesatzen zaizkit, fantasia, orduan pixka bat hor tartean. Eta nolakoa da zure idazteko momentua, esan nola inspiratzen zara? Nik esango nuke nire inspirazio iturri nagusiak direla beste pertsona batzuen lanak, ez bakarrik literaturan, baita ere, argazkilaria naiz baita ere, orduan argazkiak, arte bisuala, pelikulak baita ere, uste dut asko daten dudala sortzen diren beste gauza horietatik, baina baita ere egunerokotasunean gertatzen zaizkigun gauzetatik, ametsetatik, edo barne mundutik baita ere. Eta asko inspiratzen naiz, paseatzera joaten naizenean, uste dut dela nolabait burua uzten delako, eta espazioa uzten diozulako sormenari, baina gero idazketa prozesua bestelakoa da. Eta behin jartzen zarenean liburu batekin edo, egunero idazten duzu, edo badaude ez dakite geldiuneak edo... Geldiuneak egoten dira, zaila da aurkitzea ez dakit momentu luze bat edo ez dakit hilabete batzuk izatea idazteko eta ez gehiago ez egiteko, ez? Eta askotan oso nekatuta gaude gauza pila batekin ari garelako denbora guztian, baina bai saiatzen naiz, behintzat ez baldin bada liburu guztia jarraian idazten, saiatzen naiz bloketan idazten edo lan ataletan bananduta badago atal bakoitzarekin ez dakit modu jarraiago batean egoten. Baina, bai, zaila da. Gizarteak ez digu laguntza askorik ematen zentzu horretan. Eta gero, eguraldiak eragiten du, edo ez? Osan nahi dut, eguzkia ateratzen da, badago egun polita, eta gauzak igual positiboagoak idazten dituzu egun gris bat egongo balitzu, baino? Ez dakit, niri bai eragiten dit pila bat eguraldiak nire egoera psikologikoan, hori niretzat bai dela pasada bat, baina idazterako orduan ez dakit igual egia da egun argitsuetan idazteko gogo handiagoa dudala, edo errazagoa dela. Baina gero ez dakit ez dut planteatu positiboagoa edo negatiboagoa den, igual bai. Bai, eski niri behintzat eragiten dit pilo bat eguraldiak orduan igual ez dakit. Eta, poema liburu honen inguruan ze gaiez aritu zara? Ahizpa beltza niaren bikoiztasuna edo identitatearen hausturari buruzko liburua da. Orduan, sufrimendu emozionala lantzen da, baina sufrimendu emozionalaren igual bizipen konkretu bat, ez? Dela hori sentitzen duzula, zure barnean badagoela zerbait kontrolatu ezin duzuna, presentzia ilun bat, bazarela zu, baina aldi berean ez zarela zu. Eta orduan pixka bat hori da esploratzen dudana, eta baita ere galdetzen du zer gertatzen da niari edo gorputzari, batzuetan baita ere ez, disoziazio batean bezala ihes egiten diogunean, noragoaz ihes egiten dugunean, zergatik egiten dugun ihes eta posible den batasun hori berreskuratzea edo gorputzera itzultzea. Eta pixka bat hortik da. Eta bakarrik hausnartu duzu zure barrean dagoen inguruan, edo ere kanpoko eraginaz edo kanpoko gauzaz hausnartu duzu? Alde batetik esango nuke ez dela bakarrik nire bizipenetatik, bizipenetatik abiatuta bai, baina ez dela bakarrik niri buruzko liburu bat, ez esan nahi dute ahots poetikoak baditu nire ezaugarri batzuk, baina aldi berean pentsatzen du baita idazten duzun aldi guztietan dagoela fikzioaren kapa bat horrez, edo testuak eskatzen dituela gauza batzuk igual ez direnak. Realitatean daudenak, orduan, hor bai bereiziko nuke ahots poetikoa nigandik. Baina bai, liburuan garrantzitsua da kanpokoa eta barrukoaren bereizketa. Ez dagoen bereizita, liburuan ustut dena nahasten dela, ez? Nire lanetan orokorrean hibridazio eta fusio asko daude gauzen artean, gauzek haien mugak galtzen dituzte eta porotsuak dira.
Baina bai hasiera batean planteatzen dela igual aizpa beltza dela hori gure barruan dagoen itzal bat, arriskutsua izan daitekena, min eman nahi diguna, eta gero begirada kanpora zabaltzen da eta ikusten da, bueno, agian arazoa ez dago gugan, agian kanpotik dator, ez? Eta hor bai ematen zaio espazio baita ere gizartean dauden indarkeria edo diskriminazioei edo egoera traumatikoei edo, bueno, kanpotik datorren horri ere bai. Osea, kritika puntu bat ere dauka poema liburuak, ez? Bai, eta bigarren atalean batez ere badago kapitalismoari kritika, sistema patriarkalari, kapazitismoari, ekologismoak ere badu tarte bat poema batean, hori guztia badago. Eta poemak solteak dira, eta bakoitzak bere gaia dauka, edo haien artean erlazionatzen dira? Esango nuke liburu guztia poema bakar baten modukoa dela. Nik normalean ez ditut poema solteak idazten eta gero ordenatzen ditut, baizik eta idazten dut, hartzen dut gai bat eta hasten naiz idazten modu jarraian eta kronologikoan, naiz eta gero idazketa, igual poemek ez dute kontatzen historio kronologiko bat, baina saiatzen naiz, ez dakit loturak ez hartzen poemen artean eta ehuntzen nolabait lana izateko osotasun bat. Osea, kronologia hori da, zuk idazten duzun kronologia, ez? Da gehiago estilo aldetik eta ez da inbeste denbora aldetik, esan nahi dut, bai. Eta noiz hasi zinen lehenengo poemarekin? Liburuan nire ideia, uste dut etorri zela horien dela 10 urte, eta hasiera batean manuen aizpa beltzaren kontzeptua edo adierazpen hori, eta bere irudia nolabait desertu batean beltzez edo iluntasunez jantzita labana batekin eskuan. Baina, lehenengo poema idatzen nuen 2017an, orduan ja 2 urte pasa ziren. Gero, geldiune bat egon zen, 2019 arte, orduan lehenengo atala idatzen nuen, eta gero 2022an idatzen dituen 2. eta 3. eta lehenengoa berriatzen nuen, asko ukitu nuen eta aldaketa asko egon ziren horrez, azkenean urteak pasa ziren, igual estiloa aldatzen da, edo ez duzu, edo ideologikoki ere gai ez duzu berdin ikusten, ez? Nik uste dut hor baita ere evoluzio bat egon zela nire pentsamenduan, edo nire pentsatzeko moduan. Orduan, prozesu luzea izan zen, azken zuzenketak 2024an egin ditut, orduan, bai. Eta zergatik egon zen geldiune hori? Lehenengoa, batez ere oso lanpetuta nengoelako, ari nintzen doktoregoarekin, 2. gradu batekin aldi berean, kotxearen karneta ateratzen ingelesarekin, gauza pila bat esan dudan alen, ez? Askotan gauza asko daudela hor tartean eta badirudi idazketa dela gure bizitzaren gauzarik garrantzitsuena, baina askotan geratzen da azken planoan. Eta gero, ni gaixo kronikoa naiz eta 2018an oso gaixorik jarri nintzen, manituen 2-3 urte ohean, orduan, horrek dena asko komplikatu zuen, eta gero pixkat hobetzen hasi nintzenean jarri nintzen serioago eta lortu nuen liburua amaitzea, orduan, pixkat denetarik. Eta horrek izan du eragina gero ondorengo kapituluetan, edo? Zerk. Zure geldiune hori. Osea, hainbeste igual egotea idatzi gabe, pentsatzeko modua, zure sentimenduak aldatu ziren. Bai, eta gainera, esan bezala gaixotu nintzenean, baita ere hasi nintzen gehiago irakurtzen kapazitismoari buruz, eromenaren gaineko beste ikuspegi batzuk ere landu nituen. Osea, ni fisikoki gaixorik nengoen ez, baina baita ere psikologikoki ere eragin zidan eta krisialdi ezberdin bat pasan nuen orduan liburuaren hasieran izan nuenarekin konparatuta. Orduan baita ere hasi nintzen irakurtzen harrotasun eroari buruz, eta harrotasun desgaituari buruz, eta violentzia medikoari buruz. Eta, batez ere lagundu zidan ikusten, igual hasiera batean buruan nuen liburua idatzi zamanu izango litzateke dena, lehenengo atala bezala. Sufrimendu emozionalen gaineko begirada
nagusi hori esaten diguna gure barnean zerbait gaizki dagoela eta hori sendatu behar dela edo normalizatu edo konpondu. Eta heldu nintzen momentu batera non ikusten nuen hori agian arazoa ez dagoela barruan baizik eta kanpoan, eta agian arazo bezala ikusten dugun hori ez dela arazo bat edo horrere beste gauza batzuk aurki ditzakegula eta desberdina izatea ez dela intxarra edo badirela ere liburuan esaten dudan bezala ilunean distira egiten duten gauzak. Eta estiloa aldetik nolakoa da liburua? Aipatu dituzu atalak, atal desberdinak, zenbat atal ditu, nola estrukturatu duzu liburua? Bai, liburuak 3 atal ditu, lehenengoa bestea ditzen da, eta azpititulu bat dauka dela edo desertua esaten saiatzen diren ahotsak. Orduan, esan bezala atal hau igual da ilunena edo tradizionalena, ahizpa beltza da gure barruan dagoen itzal ilun hori min eman nahi diguna, doppelganger baten modukoa, edo literatura gotikoan agertzen diren figuren modukoa. Eta lehenengo eta 3. atalak oso lirikoak dira, bertsore errotan idatzita daude, modu tradizionalago batean poesian, desertuan kokatuta daude eta irudi simboliko eta oniriko asko daude, orduan igual errealitatetik aldentzen gara eta paisaiak ere garrantzi handia du, baina barne paisaiak dira edo desertua edo zein desertu izan daiteke zentzu horretan. Bigarren atala prosan idatzita dago, Zauriak deitzen da, pixka bat referentzia egin nahi nion Zauriak dokumentalari baita ere, eta hor azpititulua da Sua kanpoan dago, pixka lehen esan dudanaren arira. Eta, hemen estiloa aldatzen da, prosan idatzitako poemak dira, luzeak, bakoitza egoera traumatiko baten flash baten modukoa da, eta batzuk daude lehenengo pertsona idatzita, beste batzuk 3. beste batzuk 2. Orduan nolabait identitatea hemen irekitzen da gehiago edo puska gehiagotan hausten da. Eta estiloa esango nuke errealitatetik gertuago dagoela, igual gordinagoa dela edo erritmo ere azkarragoa da. Eta 3. atalean itzultzen gara ahots lirikoago horretara, 3. deitzen da Solstizioa, mina eta alkimia gauza bera dira, eta hori igual da atalik lasaiena edo politena, ez dakite norberak bere buruarekin bakeak egiteko, edo bakeak egiteari buruzko atala dela esango nuke, eta iluntasunarekin eta ahizpa beltzarekin ere bakeak egiteko aukera ematen duena, eta hemen ikusten da nolabait, min eman nahi zigun itzal hori ez dela zerbait haintxarra edo arriskutsua eta igual izan daitekela babesa behar duen eta beldur den haur bat, eta nolabait hemen ez dakit uste dute atal lasaiena dela edo Osa, borobila bizkat izten duen atala ez. Eta lehenengo pertsonan idazten duzu, eta, imaginatzen dut ez dela dena zu pentsatzen duzu, pentsatzen duzuna bai, baina ezakit fikziozko pertsonai bat dela ez duzula zure lehenengo pertsonan idazten ez da? Bai, esan bezala, bada oinarri bat, ez duen idatzen nahi ezagutzen ez ditudan gauzei buruz, eta adibidez 2. atalean dauden egoera traumatiko horiek edo indarkeria horiek dira nik ezagutzen ditudanak, eta igual ez ditu sartzen ukitzen ez nauten diskriminazio edo zapalkuntza motak, baina bai esan dudan bezala idazten duzun aldi guztietan testuan pentsatu behar duzu ez da inbeste zugan, ez da eguneroko bat, literatura eta poesia ere fikzioa da. Orduan, nahiago hitz egitea ahots poetikoari buruz ez delako dena ni zentzu horretan. Eta gero, baita ere aipatu dudana, asko dago mitologiatik, asko dago simbolismotik eta asko dago fantasiatik baita ere orduan hori guztia ere beste kapa bat da. Eta kanpoko egituraren aldetik izena eta portada nondik dator edo zergatik zein da haien esanahia?
Irudia ez duen ikusi kasi dizio prozesuaren amaiera arte Imanol Larriñagak egin du, eta gertzen da esku bat arrosa zanpatzen. Egia esan asko gustatu zitzaidan, uste dalako ongi transmititzen duela, mina eta edertasunaren arteko erlazio hori liburuan ere badagoena, eta nire argazkietan ere askotan agertzen dira eskuak eta loreak, orduan oso identifikatuta sentitu nintzen horrekin. Eta atzean poema bat agertzen da, hori ere berak aukeratu zuen, 3. atalekoa. Eta ez dakiz zerbait gehiago galdetu didazun eta sartu da. Izena nondik dator izenburua? Izenburua? Aizpa beltza izan zen, orain dela 10 urte edo gertatzen ari zitzaidan zerbaiti buruz hitz egiteko erabiltzen duen adierazpena. Nik ustut literatura egiten dudala, literatura egiten ez dudanean baita ere edo mundua ulertzeko eta gertatzen zaidan hitz egiteko erabiltzen dudan hizkuntza ere nahiko poetikoa izaten da. Orduan, hasi nintzen, aizpa beltza adierazpena erabiltzen momentu horretan, eta gero erabaki nuela liburu bat izan zela. Orduan, hortik, eta badago literatura eta tradizio folklorikoan figura hori niaren kopiarena, doppelgangerra, itzala, bestea, gure barruan dagoen edo ispiluak itzultzen digun irudi hori badelagu baina ez. Orduan pixka tradizio horretatik edaten dut eta hortik sortu zen izena aizpa beltza, eta uste dut nahiko argi uzten duela nondik joango den liburua edo laburtzen duela ongi zein den ideia nagusia. Eta poema liburu hau ja aurkeztu egin zenuen, ezta? Eta zer moduz joan zen aurkezpena? Aurkeztu momentuz Donostian, Hondarribian eta Iruñan. Azkena izan zen Iruñekoa urtarrilaren 31an, jende asko etorri zen, feedback ona jaso nuen, orduan postik nago harrerarekin, eta hurrengoa izango da Bilbon, Zeirika herrigunean, apirilaren 9an. Eta jendeak zer esaten dizu momentuz? Ez dakit, orokorrean gustatzen zaiela liburua, identifikatuta sentitzen direla gauza batzuekin, askok esaten didate hasieran gogorra dela, baina gantzatzen duela eta batez ere azken atalak igual laguntzen diela, edo lagungarria izan daitekela. Momentuz hori harrera ona izaten ari da, ikusiko dugu gero kritikak etortzen diren. Eta zure inguruan, zure etorkizunaren inguruan, zer daukazu buruan orain? Alde batetik hurrengo aurkezpena, errezitaldiak egin nahi dut baita ere, baina momentuz ez zara hasiko, igual udazkenean izanen da. Argazki serie bat egin nahi dut Bardenetan, aizpa beltzaren inguruan. Eta, euskaraz beste liburu bat idatzita daukat, hurrengo urtean aterako dena, beste gai ezberdin batekin, beste rollo bat da. Eta orain gaztelaniaz idazten hasi naiz, orduan, itzuli naiz gaztelaniara, orduan ikusiko dugu horrek nora eramaten dauen. Desberdina egiten zaizu, euskaraz eta gaztelaniaz espresatzea? Ez dakit zer esan. Eta gainera itzultzen duztunean konturatzen zara nolabait estilo aldatzen dela, gauzak igual modu zuzenago batean edo itiago batean esaten dituztula, baina nire estiloa nahiko antzekoa da, orduan, ez dakit ustu denborarekin joan dela egiten berdinagoa edo errazagoa bietan idaztea, baina. Josune, ez dago galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun edo jendeari zerbait esan? Ez, uste dut honekin nahikoa dela, liburua irakurtzera gonbidatzen ditut ikusleak eta ea gustatzen zaien. Zuri berriro ere eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta ea zer moduz joaten den liburuaren harrera. Bale, mila esker. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu.
Gaur, astelena, giro epela eta hodei desente izango ditugu. Haizeak hegoaldetik joko du, indar handirik gabe, eta temperatura maksimoak zertxobait gorago geldituko dira. Kantauri isurialdean 16-17 gradu ingurukoak izango dira, eta 12-14 gradu artekoak Araba eta Nafarroa erdi eta hegoaldean. Litekeena da han-hemenka eta noizbehinka euri pixka bat egitea, edo zaparrada txikiren bat botatzea. Arratsaldean zaparradak zenbait lekutan mardulagoak izango dira, bereziki Nafarroan. Asteartean hego-haizea biziago ibiliko da eta tenperaturak apur bat gora egingo du. Egunaren zatirik handienean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, eta goizean goiz eta gauean zerua laninotuago egongo da. Baliteke egunaren amaieran euri zarrastaren bat bota dezake barnealdean. Temperatura maksimoak 18-19 gradu ingurukoak izango dira Kantauri isurialdean, eta 14-15 ingurukoak barnealdean. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain kaotiko taldeko kideak diren Jon eta Xabirekin gaude. Kaixo, zer moduz, bikote? Aupa, ondo. Errepikatzen berriro. Ondo. Eta, bueno, aurten 25 urte betetzen dituzue, ezta? Bai. Eta, bueno, kontatu guztue pixkat 25 urte hasi zineten kaotikorekin, baina nola eta zergatik? Bueno, hori ja 25 urte pasa dira, urte pilo bat. Oso gazte hasi ginen, eta orain ja ez hain gazte, baina, bueno, hemen gabiltza. Eta jende gehiena dakienez, kaotiko sortu zen kaos etiliko banandu ondoren, izan zen hor banaketa bat, eta Aguayo anaiak eta Fonta jarraitu nahi izan zuten, pixka bat hildo berdinetik, baina zerbait berria egiten. Eta orduan ni eta Joni sartu ginen, beraiekin, eta hori bili gara 25 urtez denak batera. Aldaketa bakar batekin, izan zela Mortx sartu zela 2014an, uste dut izan zela, ez? Bai, gutxi gara. Fonta utzi zuela kostaldea, eta hori bili gara jota fuego, ez? Urtero jirak egiten, deskantxo gutxi, eta oso aktiboak beti, eta orain jarritzen dugu 25 urren hau ospatzen, baina kriston gogoekin. Eta lehenengo momentu horiek nola izan ziren? Bueno, izan ziren niretzako, ez, pertsonalki izaten oso emozionanteak, ez. Azkenean, hasten zara kontzertuak ematen, beste talde batzuk erogan nintzen jotzen, baina ja diska bat grabatzea eta bira handiak egitea sekulan egin gabe, eta izan zen, mets bat betetzea bezala. Eta orain ja ikusten dut 25 urte pasa ondoren, berdin jarritzen dugula, edo inkluso gehiago, ez, arro goteko modukoa eta eskertzekoa jende guztiari, ez, horre gotea beti. Eske bete kasua hori gainera, lehen labiziko kontzertuara etortzen den jendea, bere semeekin etortzen dira orain denok bat elgarrekin, ulertu, egin beste urte eta pasata gero, eta polita da hori baita ikustu. Bizitzea, zerot bezala, generazio. Eta generazioak aldatzen doaz, baina mantentzen ere, orduan, hori garrantzitsua da guretzako, eta horregatik oraindik gaude horrez, palestra gainean, egurra ematen. Eta ze ideiarekin sortu zenuten taldea edo zein zen zuen intentzioa? Egin duzut beti bezala, ondo pasatzen lagunen artean, eta gero batzutan sorta daukazu, ematen duzu tekla magiko horrekin, eta hori, ez? Lehen biziko dira izatera beti, ondo pasatzea. Ilusio daukazu gaztea zarenean, zerbait musika munduan ikusten dituzut zure eredu dituzun taldeak eta horrela, eta beti izaten nahi duzu horrelakoa, kontzertu handiak egotea, disfrutatzea, parrandak eta 20 urtekin pentsamendu hori, baina da amets bat bezala, baina gero batean amets hori egi bihurtzen da, eta kontzertua bate dituzu, jaialdietan, jende pillo, baita ere jende ez hainbesterekin ere, baina disfrutatzen, baina taldea sortzeko modukoa da beti disfrutatzea eta lagunekin egotea, eta jendea ezagutzea, eta hori, zuk ematea dena eta jasotzea. Jasotzen ere mezu bat bidaltzea, jendeari zu dauk buruan daukazu mezu batzuk bidaltzea, eta ez? Bai, noski, azkenean hori ere taldea egiten duzu da disfrutatzeko, baina baita ere zure
kritikak edo zure... Bai, momentu horretan ikusten duzunari buruz, kritikatzea. Bai, ados ez odenarekin, kritikatzea, ez beti. Hortan naude letrak ere. Ditugu letra bat direla baita ere oso alaiak eta jorgakoa, baina baita ere kritika sozial edo politikoak sartzen ditugu, ez? Orduan, gure helburua da baita ere jendeari kontzientziatzea taldea egiten duzunean, ez? Orduan pixkat dena, hartzen dugu dena, ez? Eta imaginatzen zenuten sortu zenutenean taldea, hainbeste arrakasta izango zuela eta hainbeste urte irango zenutela? Ke ba. Bueno, berarekin ja 12 urte egin behar ditugu berarekin, eta nabari zuen, ez, ja 15 urte, 13 urte eraman jotzen, eta esaten denuen, jode, ja 13 urte, nola basten denbora ez da, orain ja, 25. Orduan, ez duzu espero, baina disfrutatzen duzu unerokoan, eta esaten duzu, jode, ja, pasatu dela beste urte, eta oraindik gogoa ditugu, ez, lokalen egoten gara, konposatzen, ensaiatzen, giro honean, eta gero kontzertuak ere ez ditugu falta. Telefonoa soratzen duen bitartean aurrera, gu azkenan inertzia moduan joten zera, ez? Urtero, bum, da, ez? Bada horrela gauza eta funtzionatzen, ez? Jendea entzuten gaituen bitartean, horrela gongo gara. Eta familia, talde familia nahiko batasuna daukagula, eta azkenan berdin zaigu pilegi luze bat egitea, motza beti gure artean horako, ez? Giro hona dago eta usta, familia bat ez zara. Baritzen da, bai. Eta nolakoa izan zen estenatoki batera igo zineten lehenengo aldia? Eta nola bizitzen duzu orain, klaro? Jon izan zen ere zemat urtekin, 15 urtezuk, ez? Estupenda Jon zen. Hainik lehen bizitzen talde bat inibilintzen, eta hori, ondo. Hasi zen zara, gaztetxetan, zure lagunen aurrean, eta hori, batean, edozein lekutera juten zaren, eta jendea besten, hauekin, kaotikoekin juten zara Andaluzia, eta jendea besten du abestiak. Juten zara Kolombia, Costa Rica, eta hor jendea besten duzu. Ez, eta polita da, hola ere, ez? Bai, eta lehenengo kontzertuak nio batzen dut, 14 urte dituen ni lehenengo aldiz igo nintzen estenotiki batera, izatzera Txarriko gaztetxean, eta, ez zen gaztetxean gaindik, baina bai, eta Arbizuko elkartean. Eta hortik ja, urrego kontzertua izan zen Nafarroinez batean, eta niretzako izan zen, horako estenatokia erraldoi batean jotzea, eta hainbeste milaka pertsonekin horrean izan zen, amets txiki bat ezala, baina zen preludio bat, kasi, etortzen zanerako guretzat, ez? Gainera nire oso lotxatia nintzen, horatzen naiz lehen aldia egiten duen eskuarra, eta jende gaurreko jendea goezkoa gore zen duen, ostia, zantzen lako, ez? Ulertzen? Bai, nire eta horiek, azken ez, ez pentsa jendea hain entregatua goten denik, ez? Baina gero, egia da hoitzen zarela, baina beti daukazu emozio hori, bestela zinen hemen egongo, ez? Eta izten zara hoitzera horretara? Bai eta ez, azkenean, batzutan hartzen duzu alde hona da beti dela emozionatuta, zure hobia bezala, baina lana gerututa, baina gauza bat lana bihurtzen dean askotan ere gogorra egiten da. Eta asteburu hor egotea, batzutan ez daukazu gorputza beti bezain animatua edo zure mobidekin ere, baina egia da beti dagoela punts hori esateko, joder, ezin naiz kexatu naiz egiten gehien gustatzen zaidana eta disfrutatzen dut. Ez da egon bajuago edo altuago, baina beti da zerbait oso polita, ez? Gero ere, familia etxean ustea ere, gero eta gehiago kostatzen egiten da. Asteburu batean alde egitea, kosta egiten da, hori, etxean ustea, baina, bueno, azkenan lan hobi bezala ez, hartzen dugu eta ez da lehen bezala. Lehen juerga, orain da zaindu. Bestela horrengo gunean, ez? Hori da dila, ja. Bai, denetarako dago denbora, baina, bueno, orain da pixkat ekilibro hori buiatzea. Hori da. Eta hemen, hainbeste jende mugitzea movida bat izango dela imaginatzen dut, baina Latinoamerikan bazuen kantak entzutea eta dena, zer suposatzen duzu entzako? Bueno, kosta izan zaigu, urte pilo jota, kasi 25 urtez. Beti izan ditugu deiak edo kontaktuak amo jendearekin egiteko, baina aldi batean, gaizkatera zelako beste batean, egon zelako terremoto bat, desgrazia pilo, eta olako mobidegatik, atzeratu... Gero segurtasuna maldetik ere, pixkat gure managerra daukalako beldurra izan zuen bez, baina, bueno, esan genuen, berdin zegula, bazen eta listo.
Bai, baina hori da letxe ez, mendik bateratzea, ze azkenean estatu espainolean jotzea eta erderaz abestea, hori ez da komplikatua guretzat. Esan nahi dut, ulertzen da, hemen gertu dago, esate baterako, baina, klaro, Ameriketara jutea eta ikustea hor milaka pertsona eta abesten, disfrutatzen zurekin eta gero jendea oso gertukoa dela eta oso jende hona, tratatu gaituzte, azken aldian egon garela hori Kolombia, Mexikon eta Costa Rican. Aeroportuan jendea itxoiten eta izan zen nolako pizket, osea... Oso muy fan, baina... Grazia gaiten zigun, guri etortzea aeroportura hor kartel batekin horrela. Horatzen ez komunean sartzen, aeroportuko komunean begiratu eta egon jendean begira eta egin nien horrela, eta etorri gurekin. Eta hortele ziren, eta hori... Ez da normala hemen olako... Harrerak egitea, gai. Daukate bizipen indar hori oso... Disfrutatzeko, ezakit, 80 markadan hemen, ezakit, da pizkatu gertutasun hori. Eta ez berdina, azkenean hemen ez daukago ohitura joteko aeroportu batera, edo, karo, baita ere, han kontzertuak ez daude hemen bezala, eta hemengo musikan asko entzuten da. Ez daukate aukera kontzertuak ikusteko, astebururo edo hilabetero hemengo talde da. Orduan, daukate indar hori eta gogo dira oso gertukoak eta barruan daukatena hoteleko atarian ere eta horrelako gauzak, graziosoa, ez digute ezer ezer pasa raroa, bai izan da pasatzea igual saltatzea hotelera, barna, habitazio batera sartzea jendea, eta horrelako gauzak, hori ez zaigu ezer gertatulakoa, baina bai kuriosoa dela zu hori eta indar hori doketena baita ere, baina ez kontzertorako bakarrik baizik eta taldea ezagutzeko eta beraiekin egoteko, eta opariak emateko. Intentsitate hori, bai. Oso intentsua. Bideiatik nekatuta izan zinen, eta lehenengo abestuan jendea abesten, etortzez egora, ez? Bai. Hemen igual lasaiagoak gara, zentzu horretan. Bai. Denetari dago, baina askotan joten za kontzertu ikustera. Ez da kontzertua, bai, denetari dago, baina askotan joten za ikustera. Ondo badago ondo, baina hori, lehenengo abestutik ja... Zua dukarte barreman baita tope hor bai. Eta, nolakoak izan dira 25 urte hauek, anekdotilaren bat daukagu hor. Mila. Anedotak, oraintxe Ameriketaz hitz egiten egon garela, Kolombian sala batean jotzen ez, sala erabat beteta argia joan zen, kontakture bat zegoen argi batean, eta ez genuen, teknikariak ez zuten ematen non zegoen akatsa eta jendea ja urduritzen hasi zen, ze 20 minuto pasata, ordu erdia pasata, eta hasieran zen animo kantua, baina hasi ziren bihurtzen pixka bat, hori ez, run batzuk esan zen, ostia, hemen ere, fama hona ez daukate hemengo jendeak kabreratzen direnean daula, ez, orduan egon ginen pixka bat hor, hartz egiten dugu, zati esan ziguten, karo, hango promotoreak esan ziguten, si hola erderaz esan da, si la cosa se pone mal, esan ziguten, hay que seguir por patas, osea, esaten zu, a ber, zer gertatzen den, baina, izan zen anekdota txiki bat horrelakoa, eta gero mazuten akatsarekin, konpondu zen eta eman genuen kontzertu bat, brutala, ez? Kontatu hotelean baino jantzi batekin zer gertatu zen? Batean ere hartu zuguzua hotel batek, pistina batean hotean kubierto eta baino jantzia hartu zuzu, sekadore batekin utzen. Sekadore guzti duzako lota hartu egin zen eta batean uke guztia hotel guztitik. Ez egin zuten desolojatu eta dena, hon behar izan ginen komisaregira, deklaratzera, ziren seguruak eta denak urritzeko. Baino jantzi baten gatik. Eta usteagatik hor berogailuan, edo? Izan zen zegoela piztina bat, eta jo ginen, izan zen kontzertua Lleidan, eta genunka Bartzelona, eta egin genuen jo ondoren Bartzelona baino jun, eta itxik ginen oso berandu hotelera, goizeko 7 agian. Eta zeukan piztina bat hotela kubiertoa, eta batzuk joan ziren bainatzera, eta beste batzuk ginen lotara. Eta, bainatzera joan zirenak, gero bainadorea, sekadore baten utzi barruan sekatzeko pixka bat, baina, klaro, azkenean berotu egin zen, eta, urtu egin zen plastikoak, bakarrik kea izan zen, baina, klaro, atera zen kea gelatik, gero, kuatzaren jontak irekizula lehioa, baina, klaro, korrentea egitean, kea oraindik gehiago egin zen, eta, desalojatu zen, alarma saltatu zuen, da, Cristobal del Copón. Izan zen gehiago kea... Bai, ez zen egon zurik ez azer, baina izan zena kea, baina,
izan zen bastante show, bai. Jendea paseiotatik leizterka, gotzen naiz emakume bat garrasikan, Cristo hemos montado, ez duzu, sin quererlo, bai. Holakoa pila eta gero, furgonetarekin geratu botatak hortik ere bidean, ezin iritsi kasi kontzertutara, taxian iritsi, por ejemplo, Antifarroken ginela dela 3 urte, furgoneta joitu zitzaigun eta... Nio porretan egoen, eta iritsi nintzen ni bakarrik arutza, eta nun daude, ez dakit, etorriko dira, eta ni bakarrikan. Eta itxinen taxietan, justo, utzi behar izan ziguten ekipo baklain guzia jotzeko kontzertua, zeren gelditu zen furgonetan, baina, bueno, egin genuen, salbatu genuen dena, eta horrelako pare bat, beste bat alikaten ere berdina izan zen. Azkenean faktore asko, leku batera iristeko, eta bizi postak ondo egon bar gara. Ez, istripuren bat badaukazu horrelako zerbait, gero bidaia, gero ordutegi denak, ez? Baina ondo egitea, bai. Bai, bere... Anedota pilo bat dituzu, 25 urtetan, imaginatu. Urte batean jaituzu pilo, 25 urtetan... Eta farra asko. Bai, farra, beti farrez, giro honean beti. Bueno, hori da garrantzitsua. Bai. Eta gero estilo aldetik aldaketa izan duzue? Bai, ez. Beti mantendu izan gara baremo batean, baina igual disko batetik bestela bai edoki dezakezula aldaketa batzuk, baina... Evoluzioaren bat saiatzen zea egiten nolako zerbait, baina bueno, aldaketa, ez. Baina beti mantentzen gure esentzia hori, ez, punk rockaren esentzia hori. Disko batzu dira azkarragoak, beste batzuk pixu gehiago dute, gogorragoak, baina normalean beti gure estiloa. Produkzioaletik ere igual, depende nork egiten du lan disko horretan, epaten dio bere toke hori, ez? Horako gauzak epaten dira, baina bueno. Eta zenbat disko atera dituzue, 25 urte hauetan? Uste ditugula, ez dakit ziur, baina 9 estudioko eta gero 2 zuzenean, eta azkeneko hau dela rekopilatorio bat, baina histori guzikoa. 12, ez? Bai, 12 usteot totalean. Eta baten bat horrela berezia? Berezia hau da, ez? Pixka bat gure historia erresumitzen duen rekopilatorio bat. Abesti asko geltu dira kanpoan, eske... Bai, baina erresumin bat egiteko hau izan da, ez? Abesti mitikoenak eta gero ere batzuk ez dira mitikoak, baina ere gustoko ditugulak eta zuzenean ezin izan ditugula jo edo ez dira sartu repertorioetan, ez dira oso proposenak jotzeko kontzertua, baina bueno, pixka bat. Denbora aldetik ere, kasu 20ko abesti ere aukeratzeko eta hartu beti duzu, ez? Eta, bueno, disko berri honetan 25 abesti bildu dituzue, Isa 5 edo 25 izenekoa, hemen daukagu. Horrela, estilo bereziarekin ere. Bai, pixka bat hola, gure estiloan kalaberak eta beti gustatu zaizkigu, eta ez genuen egin nahi ez ere, portada tipiko bat, ez? Pixka bat hola, da oso emblema bat bezalakoa, ez? Eskudo bat heraldikoa esaten den bezala, zen ginen diseinador hori pixka bat horrela nahi genuela egitea. Letrak ere aldatu ditugu gure letterin hori, eta XX5 batera zen, ezakit, Nacho edo Goyiko, esazuen horbaite, izan beharrean XX ez, romanoz, egitegu mezklada romanoz eta zenbaki normalekin, pixka bat horrela geratu zen. Guretzako lan borobila horrela, polita, eta jendea gustatzen zaio, egia esan bai. Eta, 25 kanta aukeratu dituzue, eta nola aukeratu duzue edo... Bakoitzak... Zeren arabera edo... Bakoitzak papel batean, gure 5 abesti oberena guretzat, eta gero gehienatea zienak hori fijo, eta gero ja, hori, hola ibilde ginen, ez? Disko bakoitzetik aukeratu hori 4-5 abesti denaketako, ez ditzen genituenak gehien, demokrazia batean bezala, 3 bazauden, abesti hori gelditzen zen, 3 boto bat zituen. Eta gero beste batzuk izan dira zailagoz, azkenean dira 5 buru pentsatzen edo aukeratzen, eta ez da hain erreza. Egun abesti baino gehiago dituzu, 25 sartu beharra, eta batzuk gustoak ez dira berdinak, ez? Azkenean ni nahiago dut abesti bat, mortxeko beste bat, eta pixka bat horre egon zen zailtasuna aukeratzeko da, baina gero azkenean gure bestia dira, eta ez aizoien beste inporta bat edo beste. Igual, jotzen dizula pixka bat, ni nahiago... Badakigu kanpoan abesti honak eritu dira baita, baina ezin ezkoa zen dena sartzea. Osa, jendeak edan dizue, nola ez duzu esardua... Bai, hombre, beti... Gertatzen da diskoan eta zuzenean baita, jozazu da abesti hau, edo sartu hau, baina,
zinezkoa denentzat ondo egotea ez. Adibidez preso 2023 ez dago sartuta. Horrek beste rekopilazio, osea, oin dela gutxi eta... Bai, berzio bat egiten dugu eta zen sartu horregatik, zerrepikatzeko ere. Beti, begiratu pixka bat, esan dizudan, ez egotea abesti denak ezagunenak, baizik eta batzuk bai, sartu behituzu derrigorrez, zarrak eta emblematikoenak, baina baita ere beste batzuk zuzenean ez ditugula jo, baina baita ere direla oso proposak diskoan egoteko, zer esan nahi dute asko, bere urteetan izan zirelako abesti batzuk oso markatuak, ez? Eta disko bakoitzetik, saiatu gara sartzen 2-3 lau, ez? Azkenean hori. Eta kanta guztiak eta abesti guztiak berriz grabatu dituzu, ez da? Eta nola izan da prozesua? Lan asko. Lan asko, 25 abesti azkenean, dira 2 disko bezala kasi egitea. Gauza da, gaur egun ere boldaketa asko egin daitezela digitalez, orduan, ni grabatzen nuen bitarten estudioan, gitarrekin ere aurrera hartu zitzaken lokalean, abestu ere, orduan, bitokitan batera egiten, moldatzen zara hobeago, nahiz eta lan asko izan ez. Eta bestiak ere izan dira diskoetan bezala, errespetatu dugu dena, baizik eta, osea, jentzen, detaile puntual batzuk zuzenean egiten ditugula gian, ez. Soinua hobetu dugu ere, guretzako, ez, nahi genuen pixka bat omenaldi hori egitea guretzat, eta jendearentzat, baina gaur egungo soinuarekin, ez, aktualagoa, gure gaurko egungo soinua, eta zuzenekoen egiten ditugun moldaketekin. Baina, eunetik 89 da originala bestia. Gainera, bateria estudioan grabatu egin du, baina guzti ahotsa eta gitarrak da dena lokalean izan da. Beraz, hori, arratsaldean sartu, pudin parola, 25 abesti asko dira. Eta izaizue, arraroa... Eta gainera zaila da, ondo dagoela abesti bat berriz grabatzea, horrelako presioa esaten duzu, hosti, parkatzen dezake, saiatu barzera, ahalik eta hobekien geratzen, ulertzen, osea... Ez dituzu, bera... Ja, beldur horik entzerakoan, bai, ez dituzu, venga, aurrera. Baina, ziren, kosta egiten da. Edo berdin du, edo beto. Hori da, ondo dagoen gauz bat, hobetzea, zaila da. Ulertzen, orduan, zen pixkat, urte hau ospatzeko, eskusa txiki bat, ez? Eta gainera, arraroa egin zaizuen berriz ere grabatzea, igual ezakit duela pilo bat. Bai, hori da. Abestiren bat. Niretzat arraroa ez, niretzat itzatzen la hostia, ez? Nigo batzen ez estudioan sartu nintzenean, eta hasi nintzenean grabatzen abesti hauek, Otra Noche edo Siempre Igual, eta hori dela 25 urte garatu nituen abestiak, eta pentsatzen grabatzen, ez? 20 urtekin hasi nintzen hau grabatzen, eta bain 45ekin berriro hasi grabatzen, eta neukan gorputzean barkatu. Nostalgia bat eta emozio bat oso berezia, baina polita, ez? Esaten nuen, joder, zenbat bizipen 25 urte hauetan musikalean eta biziko, uneroko bizian, ez? Orduan, ematen dizu buelta bat buruari erraldoia, baina da sensazio bat, batzutan pena, baina pena ona, ez? Ez como, denbora aurrera doa, baina hemen jarraitzen dugu eta abesti hauek oraindik indarra dute eta jendea gustoko du eta izango da kriston oparia jendearentzat, gure zaleentzat eta guretzat ere, ez? Pixka bat omenaldi horien guri bertan esaten duzu, jode. Merezi dugu hau baita ere. 25 urte ondoren hemen egotea eta jarraitzea lehenengo egunean bezala eskertzekoa. Nostalgia puntu batekin, ez? Eta ez duzu, osea, zuek, klaro, hainbeste urte pasa direnez, aldatu egin zarete. Ez duzu beste ikuspuntu batetik ikusten kantaren bat? Bueno, bai izan daitekela letra batzuk agian ez direla zuzenkilen bezala, ez, pentsatzen duzula. Egia da, gauzak aldatu direla, ze azkenean adinarekin, gauzak ere beste ikuspuntu batetik ikusten dira. Gauza da, letrak idazten ditugunak dira kritika bat, edo soziala, edo politikoa, edo dena. Gaur egun berdinak... Gauzak ez dira asko aldatu. Eta malez, gauza asko ez dira aldatu. Zentzu hori hor jarraitzen du oraindik, ez? Pena bat, oraindik bertan beste disko bat grabatuko dugu, segurranik, ezakit, datorren urtean edo noiz, baina eta letrak izango dira baita ere,
kutsu berdinakoak, ze azkenean gizarte hau ez du aldatu eta okerrera doa, orduan guk kritikatu nahi dugu beti hori, ez ezkigun goza gustatzen, baina pena bat da, orain dela 25 urteko abestiak ere orain zentzu berdina edukitzea, eta zu puntu ezberdin batetik ikusi, baina bai pentsatzen dugula berdin, ez? Agian ez zenuen horrela esplikatuko egingo, baina fina azkenean berdina da, orduan mantentzea ideia hori hor dago gure buruetan ere. Eta ostiral honetan zentralen daukazue kontzertua, ez da? Bai. Otsailaren 14ean, ze polita. Bai, guretzako etxean. Eta ze espero duzu hontaz? Bueno, lehenengo daude urduri pixka bat, zer dago ja kasi 4 hilabete kontzertuak eman gabe, orduan ensaiatu dugu ja pilo eta bestiak eta dena ja dago martxan, izango da la hostia, ez kontzertua egongo da, izango da hori, 25 urte urren bat izan behar den bezala, ez? Abestiak oso nostalgikoak, abesti pilo eta... Ez dira tartaketa belak egongo, baina besteldetik traia handia presatu dugu. Hori apeteta dago aspaldi, dena agortuta, orduan espero duguna jendea disfrutatzea. Hori da. Gu gehiago oraindik. Kosta egiten da, arrakatzea, baina lehenengoa izan da, hortik, venga. Bai. Eta, bueno, etorkizuna nola ikusten duzue? Kaotikoren etorkizuna. Gurea, nabaritu ondo. Gizarterena, bastante beltz igual, baina musikaldetik ikusten dugu ondo gaur, ez? Kontzertu pilo, lan pilo, gogoak ere gaitugu. Eta mendik aurrera izango da bira urte osoa 25 urte urrena, eta segurazki urrena era izango dela 25 urrena ospatzen jarraitzea. Azkenean urte bat da kronologikoki, baina luzatzen dira, ez? Eta gero beste diska bat egitea. Espero dugu hemendik gutxira sorpresaren bat botatzea, daukagu hor, Xabi? Ikusiko dugu. Ja prest, ez? Bai, a ber, ez da gure asunto bakarrik itzen berugu, baina zeritxek ez errepoi polita. Bueno, bikote bukatzeko ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzuen, jendeari zerbait esan. Eskatzea pixka bat barkamenaz, azkenean jende asko geratu da Iruñan, Bilbon, Oreretan eta Zaragozan dira lehenengo 4 datak eta dena agortuta aspalditik. Eta jende asko idatzi dute saletara, sarrera lortzeko modure bat zegoen eta zinezkoa izan da, toki askotan beste kontzertu bat zegoela horrengo gunean, dobleteak ezin izan ditugu egin. Eta barkamena eskatzea asuntu horretetik, baina egoteko lasaiz bueltatuko gara eta egin beharrenak denak eta kontzertu ikusteko eta disfrutatzeko. Bueno, bikote mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta, sorteo ostiralean, zer motz baten den kontzertua, seguro superongi. Mila esker. Eskerrik asko. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.